oinarritzen, ba, pelikula ondo edo gaizki egotean baizik eta eredu hau zuen ganatzean. Gu nahi duguna da zuek sentitzea, zuek zaretela, zuen historiaren protagonista. Gure historiaren protagonista. Nahi diogu eman, eta dokumentalea saiatu gara ematen, herritarrei dagokien protagonismoa. Askotan, historia kontatzen ditugu lider handienak, lider handiei segimentuak eginez, edo diskurso politikoa handietan, eta mugitzen gara, eta baita dokumentalak egitean ere, baina guk egin dugu ahalegin berezi bat, eta pixka bat arriskatu era, herritar soilien kaleko jendearen protagonismo horren bila. Ikusiko dezute abentura bat, eta kontakizun bat.